yo volia ser un poc per si ho fat, jo tinc una lliçà. Ho tornem a més, va, ja correu, s'ha de costar. Baina, euskarazko poema bildu mat bat bezala, mirako, ziteke bat, eta daiteke bat, esango nuke. Bukatzeko, nire uste apalean, bilduak aukera ematen du, poeta katalanak ezagutzen azteko. Eta poesia katalanerako sarrera gisa baduela bere, baduela. Egia esan da, lehen aldi txarritara duzenean, etzun izan narrera kritiko bero egia. Beste gai batzuk ziren, hori da egia. Baina, urte guztiotan, ikinka-bikinka, niko duretu naiz, belaunari berriek asko estimatu dutena liburua, berora. Batzuk egue horreak ezagutu notea, zuzakoa. Eta baritz garara, eta bidez, edo iniko horroket aipatu dute, berakoretan, eta